Garai baten, muti izatearen bakarrik plazara urtete ginen. Hemengo espata dantziolako importanti bada, segaitxin nik ezin dotein dantza hori ez da. 2022 urtin, neskak urteben lehenengo hemengo espata dantzi eitxa. Gure kasuen, igual lana erdien de Monjakule ez, behintzete gauza asko ja jaso dugu zela berreskuratute. Euren lana gaitxik ez bazan, gaur egun igual markinan esanko esan eukiko dantza batzuk. Gu Felipeaz bier asko indogu, ordu asko pasaguz beraz, eta berak inkulkau dozkune da, dantzean ganako maitxasun hori edo responsabilidade hori. Eta, heltzen da momentu bat, hemengo espata dantziolako importanti bada gure talderako segaitxin nik ezin dotein dantza hori ez da. Talde askotan pasau da modun, azerre, aizkidetu, diskutidu, moldatu, eta pandemixik bai uste moskule reflexionetako eta aukera bat dantzako taldeko dinamika batzuk aldatzeko. Hasi gendun prozesu bat, kontzienteki ez, talde barruen, dantzarion dantza modun ditu genduen, ez generue agerixen ez agartzeko, ez, dantzan itxogu, dantzarixok. Karnabalak pandemia aurretik ata gendun, gero eten aldiz etorrin zan, hor ja, esan dugu modun beste, konstienteki pentsabal izan gendun, da danon artin debatitzeko aukera hobi edo denpora geisha eduki gendun, da hori da gero etorri zan Karmenetako aurrezku. Da nik hor pentsa dugu jente askok espero bala aurrezku eta gendunez miztu Karmen egunien, ja hemengo espata dantzi bebai. Baina arretxinako jaixek ezin egon. Ezin egin. COVID eta gero aurten da lehenengo kosine. Lehenengoz aurten dator, orduan aurten dator aldaketi, da bai hemengo espata dantzan nitzako dela, igual markinetik pixo geixen dauken dantzi izen aldabena. Garai baten, muti izatearen bakarrik plazara urtete ginen. Eta igual egixe da, egunerokotasunean, ensaioetan, ezauen jente bat toka gutxe jakola plazara agertzie, ezagulako besterik, nezak ezibeleko urten, ez? Eta gaur egun pixat zentzu hartzen daudana barriro, ikuste egunien talde bagarela, kohesioa dauela, girona dauela danon artien, ez? Horra gozela egunerokotasunean, eta horretxe garela urteten garena plazara, ez? Nik sentitut aurrera pauso handi baten modun, da benetan posten zena, hau aldaketi eitzen lehenengo taldin egoti, ez? Esateko hori, 2022 urtin, neskak urteben lehenengo hemengo espata dantzi eitxa. Ni horreaz arro sentitzen naz. Atzetik landu egun dana aldatu guzen pio bat gauzaz, arru hauana, plazan azkenin erakuste egunaz baino, azkenin hemengo espata dantzi da urte askun emondo guzen pauso txikixen emaitza da.